paisaia bat marrazten ari naiz. Erabiltzen ari naizen boligrafo primitibo hau idaz kanabera da. Tresna hau, orain 5.000 urte asmatu zuten Sumerian, orain Irak den horretan. Kanabera bati punta atera eta buzinezko xafletan markatuz idazteko erabiltzen zuten. Beranduago, antzinako egiptoarrek tinta asmatu zuten. Eta idazkanabera bertan sartuaz, papiro gainean idazten zuten. Mende batzuk geroago, Europan, artistak tresna hau marrazteko erabiltzen hasi ziren. Rembrandtek adibidez, zirriborro batzuetan lerro arinak egiteko erabiltzen zuen. Idazkanabera erabiltzeagatik ezagunena den artista Vincent van Gogh da. Eta berak bezala, zure idazkanabera egin nahiko bazenu, paisaiara itzuliz hasi beharko zenuke. Kanabera landarea aurkitzeko, paduretara joan behar dugu. Bertan, uraren ertzean ematen da landarea. Urteko edozein sasoitan jaso daiteke, baina garairik onena negu hotzaren goizak dira. Labana edo kuterra erabiliko dugu kanabera oinetik gertu mozteko. Lumatxaren barnealde ahurra mozteko, bultzatu ezazu kuterraren orria beherantz atzamar lodiarekin lagundu. Azkenik, ertzak findu eta punta zorrotza zizelkatuko dugu. Punta hau bikaina da lerro meheak egiteko, baino lerro zabalagoak egiteko puntak ere zabalagoa izan behar du. Horretarako, idazkanabera gainazal, lau eta irmo batean jarriko dugu. Mozketa zuzena izan liteke, baina zeharka ere ebaki daiteke, angelu txiki bat sortuz.